urteko emaitza berdina, baina kasu honetan Nafarroako itzulia, lehenengo Gipuzkoarra izan zara. Bai, egia esan, Bagordi markatuta neuken, orain dela 2 urte gertatu zena Bidasoako itzulean. Asko markatu zian, enteratu nintzanen Bagordin bukatzen zala etapa banekin, arantza horik endin barnola, ez? Eta gaina, orain dela 2 urte gertatu zena, baita Nafarroko itzulin, bigarren Junta Generalen, baita kriston hankak eukitzen eroitzea, bakekintzon lana eta gero, eroitzea eta dana jutea oso gogorra izan zen eretzako, ez? Baina, bueno, azkenen Bagordin bukatu zen etapa, Nafarroko itzulia ondo bukatu dugu eta arantza bat kendu beharren bi kendu ditugu. Nafarroko itzuliare irabazi, zuk etapa bat irabazita. Zuk orain arte zenula inoiz Euskal Herrian besoak altxaguta, sekaso Nafarroak eroitzepen honak ekarritzen zizkizun 5 urte atzera begira. Bai, azkena egia esan, Naitz eta Jon Mendiaraz eukitugu masajista bezala eta taldeak partekatu genuen azkeneko momentua Nafarroko Iruñerriko itzulin izan zen, garaipena eraman genuen eta guain ematen du behaiek baita hemen egon da garaipena eraman du baita Nafarroko itzulin. Bilotak irabazi du Nafarroko itzulia azken finean, ze importantea dira eskolatik egindako lana, ez? Oso garrantzitsua da, betikan iten dan lan guztia, ez? Azkenen Goierrik beti lagundu izan dit, eta, ezke garaipen hau jende askoren garaipena da. Eta duela 5 urtetik ona gauza asko pasatu dira, ziakaso zulo ilunenetik, orain Artasoan gora argiraino ditzizea. Bai. Azkenen momentu oso gogorrak eukitugu, bizikleta ustetik oso gertu egon geha. Ez, baina, azkenen beti hori, azkenen lehen galdetu diatea, niretzako hau garrantzitsuan, eta bai, hau oso garrantzitsua, baina azkenen garrantzitsuna da prozesua disfrutatzea, azkenen eguneroko lagna dana garrantzitsuna, familian konfiatzea, lagunetan konfiantzea, eta, azkenen horiek eraman naute hemen egotea. Jende asko, hemen da badare batzuk, baina beste asko dare, bakekin izan zuen garrantzia nabaria da. Bai, beraiek hartu ninduten zulo beltzetik, eta ez balin bazen beraiek gatikan izango nintzen hemenengo. Nafarroko itzulia bukatuta, taldea izan da gakoa, beti bezala, taldea da gakoa. Bai Beiotan, bai Baken, bai orain. Bai Beiotan, bai Baken, eta batez ere bai Kajarruran lehen esan dut. Gaur nire bizitzako karrera garrantzitsuna zen, baino inoiz, baino lasaiago neon. Eta hori da sekulako talde nukelako, ez da momentu baten, enaizion urduri eta konfiantza osoa neuken behaien. Eta erakutsi dugu, azkenen atzo nahi genuen bezala eraman genuen etapa, eta gaur kristonen boskadak ondan, nahi genuen bezala eraman dugu etapa. Gaurko aria reparatuta, egia da, erasokortasun gutxi egon dela. Baina, eraso gutxi ondia, erakutsi deulako oso fuerte azaldu geha Nafarroko itzuli osoan. Eta amaieran Artasoan gora disfrutatu duzu jendeakin, baina beti, manda honek hain azkarra ematen zitula gora beti segura begira. Bai, azkenen iritsi naizenen, azkeneko mura pasatu deunen eta ja, begira hodetenen eta denok batea gerenen eta iesaldin zijona generalen sartuta ez honen, nire helburu bakarra zen Ibañezek etapa irabaztea, nahi berdintzitzen tiratzen jartzea, baina, talde osoa kriston lan ahindo, baina Ibañezekin momentu asko pasa ditut, azkenen Kopa Espainia oso ahindeu batea, gau asko pasa ditugu batea, Almeriko konzentrazion baita, kriston azken finen bera oso garrantzitsua izan da temporada honetan, ez? Nik uste baita oso garrantzitsua izan naizelako beretzako baita mentalki temporada osoan, eta azkenen, lortu genuen berekin Kopa Espainia elitea eramatea, eta
eske benetan bera oso garrantzitsua izan dela niretzako Nafarroko itzuli honetan, eske ez ditut hitzak ez berekin berai eskerrak emateko, eske bakarrik asko joditzen dit, asko joditzen dit beak etapa ez eramatea, porque, bueno, azkenen esan dutena oso fuerte azaldu da, baina eski mentalki biok batea asko lagundu gea, eta gaurko etapa eta gaurko eguna oso garrantzitsua izan da niretzat, baina asko joditzen dit beak etapa irabazi ez izatea. Tradizioari eusteko, oina lurrean jarri bar izan dezu, tirapun bera. Barkatu? Oina lurrean jarri bar izan dezula tirapun bera, ia horita. Hor Nafarroko itzulia dana galtzen nala ikusi izan dut, ez? Azkenen Kortizoa zihon tiratzen eta ezkerra zihon kurba baten beha zuzen junda. Ez dakiz gertatu da, no? Kasi erorin geha, nahiko innecesarioa zan, gertatzea, baina, bueno, azkenen salbatu deu eta benetan asko, me acojonau, porque ikusten hon, general irazetan eukela, dena galduta izatea segundu baten, nire faioa ez dan izan zehozen gatikan, eta bueno, nik usten nahiko ez dakit ze gertatu da, baina nik dena galduta ikusien momentu hortan, ez dakit ze pentsatu momentu eta hartzegia esan. Eta, azkeneko galdera, importanteena, si akaso galdera, Nafarroko itzule bezalako itzuli handi bat irabazita, legatzen alda? Gauza asko gertatzen dira Nafarroko itzule irabazita. Azkenen, niretzako gaur seguruna nire bizitzako momentu hoberena da, baina ez irabazidetelako ez. Batez ere, ona iritsi naizen prozesua oso luzea izan da. Azkenen hemen kuadri hauket, hemen nire arreba hauket, hemen Jone Mujika hauket, nire osaba haukat, nire aita, eta batez ere nirekin 4 urte pasatu izan ditun neska bat daukat, nirekin bizi izan dela bere etxea hemen dago Artajonan, eta bueno, esan nionen Artajonan bukatzen zala Nafarroko itzulea esan zian hemen egongo zala. Berak ikusi don hemen irazietela, oso momentu zoriontsua da, ez? Eta oain, bueno, oain disfrutatzea tokatzen da, ez? Baita zuzare, momentu asko pasaitugula batea, momentu mensaje asko pasaitugu batea, dei asko pasaitugu batea, ez? Eta azkenen, bueno, Nafarroko itzuli bat iraztea oso garrantzitsua da, baina prozesua asko ze garrantzitsua. Oain, momentu asko pasentzea ezki burura, emozionatzear nago, baina hau lokura ba. Zorionak. Eskerrik asko eta batez ere eskerrik asko nire ondone hondian danei.